Multiploak eta zatitzaileak. Iazko apurtxo bat bergogoratzeagatik. Zenbaki baten multiploak. Zenbaki arrunt baten multiploak, zenbaki hori beste zenbaki arruntekin biderkatuz lortzen dira. Adibidez, 5 zenbakiaren multiploa, honela adieraziko digu. 5 zenbakia eta gainean puntutxo bat. Honek esan nahi du 5 zenbakiaren multiploak. Gero berdin ikurra adieraziko dugu eta parentesien artean multiploak jartzen dira, bai? Hau da, adierazteko modua. 5 multiploak berdin eta parentesia artean adieraziko ditugu multiploak. Esan bezala, multiploak lortzen dira zenbaki hori beste zenbaki arruntekin biderkatuz. Beraz, lehenengo hasiko gara 5 bider bat eginez, 5 bider bat, 5. 5 litzateke 5en lehenengo multiploa, bai? 5 bider 2, 10, beraz 10 da bigarren multiplo bat. 5 bider 3, 15, 15 litzateke 3garrena, 5 bider 4, 20, 20 litzateke 4garrena, eta honela infinituraino, bai? Eta amaieran parentesia izten dugu. Bai, honela adieraziko litzateke 5en multiploen multzoa. Bale, zer ondori estatu dezakegu ikusi dugun honetatik? Ikuste dezakezuen moduan, 5en multiploak, 5 zenbakiaz gain beste denak, 5 baino handiagoak dira, beti. Multiploa beti dira, zenbakia baino handiago, bai? 5en multiploa dira, 5 baino handiagoak, bale. Bestetik, edozein zenbaki arruntek infinito multiplo ditu, bai? Ze biderkatu dezakegu infinitu zenbakirekin. Kontuz, 0 zenbakia salbuespen bat da, bai? 0 zenbakia edozein zenbakirekin biderkatuz, 0 ematen duelako beti. Bai? Bale. Goazen ikustera orain zer diren zenbaki baten zatitzaileak. Zenbaki baten zatitzaileak lortzeko zatiketa zehatzak lortu behar ditugu. Bale. Adibidez. 60 zentimetrotako listoia zehatz banatu dezakegu 15 zentimetroko zatietan? Egiten badugu 60 zati 15, ikusten dugun bezala, 4 zatitxo zehazki gerazten zaigu ezer sobratzen, bai? Beraz, 60 zati 15, 4 da, eta zatiketa zehatza denez, 60 zatigarria da 15ekin, bai? Bale. Bestetik, 60 zentimetroko listoi hori berori ezin dugu ordea zehatz zatitu 25 zentimetroko zatietan. Guk egiten bat dugu listoia zati 25, daukagu 25eko zati bat, bigarna ja 50, eta hemen 10 zentimetro sobratzen zaizkigu. Zergaitik 60 zati 25, bidelako, baina 10 soberan geratzen dira, bai? Zatiketa ez da zehatza. 60 ez da zatigarria 25ekin beraz, bai? Orduan, hemen ondorioztatzen duguna da zatiketa zehatza denean, kasu honetan 15, bada 60ren zatitzailea zehatza delako, 25 aldiz, ez da 60ren zatitzailea, zatiketak ez duelako zehatz ematen. Bale, zenbaki baten zatitzailea lortzeko esan dugu orduan, zatiketa zehatzak lortu behar ditugula. Orduan, adibidez, nola lortu 20ren zatitzaileak, bai? Bale, adierazten da, zatitzaile multzoa adierazten da horrela, bale? Zeta, zatitzaile, 20rena parentesia artean berdin, eta multzoa zabaltzen dugu giltzea, bai? Orduan, hasi beharreko gara frogatzen, 20 zatitzen duten, zehazki zatitzen duten zenbakiken, orduan. Bat, edozein zenbakiren zatitzailea da, bai? Orduan, 20 zati bat eginez, 20 zehatzen ematen du, beraz bat, izango litzateke zatitzaile bat. 2, zati bi ere egin daitekenez, 10 ematen du zehazki, ere bada. 20 zati 3, ezin da, ez du zehatz ematen, beraz. 3 ez da, baina 20 zati 4 bai, 5 ematen duelako, 20 zati 6 ez, horrela jarraituz, azkenean topatzen ditugu, 20 zati 10 dela 2, 10 eta 20 bera, bai? Eta 20ra heltzen garenean, bere burura gehiago ezin ditugu topatu, bai? 20 baino handiagorik ezin dagoen. Hemendik zer ondorioztatu dezakegu? Zenbaki oro, eure buruaren zatitzaile dira, bai? Adibidez, 20 bere buruaren zatitzaile da, bai? Gero, bestetik ere, bat zenbaki guztien zatitzaile da. Bai, bat balio du guztien zatitzaile da, bai? Edo zenbaki zatitu daiteke batekin. Bestetik ere, zenbaki baten zatitzaileak, zenbaki bera baino txikiagoak dira, bai? Multiploak dira zenbakia baino handiago eta zatitzaileak asko jota zenbaki hori, bai? Zenbaki bera. Zenbaki baten zatitzaile kopurua mugatua da, bai? Ez dira infinitu multiploekin bezala, zatitzaileak 20raino heldu arte, kopuru zehatz bat daukate, bai? Eta zenbakia handia denean, zatitzaile guztiak topatzea komplikatzen da, bai?
baina lasai, ikusiko dugu aurrerago nola egin, bale? Momentuz, honekin nahikoa.